Teoriak, laikak, konspirazioak, feikak, bizikaren garaian egiezak gertakari ziurtatuak baino 6 aldiz azkarrago zabaltzen dira. Horrek asko zaildu digu iritzien eta ebidentzia zientifikoen arteko bereizketa egitea. Desinformazio mehatxu honen aurrean, zientziak pentsamendu kritikoa garatzeko gakoak ematen dizkigu. Ez pentsatu ezagutzen ez dena faltsua denik. Aintzat hartu ez dakigula den dena. Ezagutzen ez dena aukera bat da informazio iturriak bilatzen eta egiaztatzen ikasteko, eta funtsik gabeko diskurtsoak detektatzeko. Ez utzi laikak liuratzen, fidatu beti datuetan eta iturri zehatzetan oinarritzen den jendeaz. Ez baztertu norbere ideiak ere zalantzak jartzeko gaitasuna lantzea. Zientziak manipulaziotik babesten gaitu eta zentzuzko erabakiak hartzen laguntzen digu. EITB, gizarte transformazioan ekinean.